Barru bilaketa hontan gauza asko, gure abanikua dezente zabalduko da eta horren barruan irakurri egingo dugu, bideok ikusiko dugu eta beste hainbat informazio iturri erabiliko dugu, podcasta dila entzun eta bertar. Bueno, zein da kontua da, gaur egungo bizi dugun gizarte hontan begiak gehienetako erabiltzen dugun informazio iturria, ez? Begiak erabilita da, ez? Nolako iturria gehien erabiltzen duguna begiak dira eta askogatik gutxina zaintzen dugun are bai. Gutxi zaindu ez. Normalki bat ez dugu zaintzen. Asko jota batzuk edertu egiten dute bai ingurua, ez? Koloreztatuta eta. Ja. Baina barrua, hoxe. Proposamena, bado Ainhoa de Federico izeneko zientzilari bat, unibertsitateko irakasle bat, non bere metodua edo atera duen, hainbat iturri bilduta. Zer dela eta aipatzauta, iturri hoitan sartzen dulako somatizazioa. Horregatik. Ze bestela YouTubeen baituzute, iturri pile bat, non Brasilgo jendia eta dabil, ariketak eta inazten, ez? Osa, fisikoki zaintzen ezakez zure begiai laguntzeko. Bestetik dakazu sangeizin edo eguzki bainuoik, ez? Horrek laguntzen dula. Ja, perfecto. Honek planteatzen duen detaitua da somatizazioa sartzen dula. Erradoi. Hemen aipatuko dutena da, norbatek hasi nahi baldin badu, begiak, kontu neuki pantailatan pasatzen dugula ordu asko edo, liburua behitzen gino azkenin da, oso gutxi muitzen dugu. Osa, ez dugu gure realidadin burua ez da erabiltzen. Eta untobila edo jote bali mazazten ezpat jemen dira konturatuko zazte zenbat muitzen din begia gora bera negatu iten dira. Zein da proposamena? Gure ikurrin zoragarria zoroitu eta ariketa bikin. Nola? Zu erdi-erdian zaude eta bitu. Intzen ezake begiak erekita edo itxita begi batekin edo bilekin. Nahi zu bezalein, binioin. Proposamena hau da. Hasi? Zuria batetik. Bestea, nik referentzia jut, goian, bian. Goian, bian, goian, bian. Nabaitu iten da, molestatu bezala jo. Beste aldea, goian, bian. Goian, bian. Goian, bian. Ixa inadakat, gurutzia. Gora, bera. Gora, bera. Gora, bera, norbeak ikusiko zenbat errepikapen. Eta gurutzia eta isein ondoren almazu kuadro bain, hasi, alde batetik. Hemen nire ezkerra da zu eskubia, ez erotu. Gora, este puntara, bera, este puntara, gora, este puntara, bera, este puntara, eta alderantziz. Bai, alde bat egiten zen guztia, gero, beste hain. Bino, zue buru ezen gainatu, Hemen, fisikoki bakarra iza eragiten zue begitan, Hirugarren dimensio bakarra, eta zue bino dezente gehioza. Beste aukera bat, intzen ezakena da, ezkerreta behitu, eskuak, jarri, altzun ianoaino iristen zan, eta bestiare ianoaino iristen zan. Ikusi, eta saiatu hoi, behartzen. Altzun gehiena, bai alde batea, bai bestea. Gora bera intzen ezake, ariketa ezberdin daude, hemen bi lotura jarriko jut bian, hiri aita sarbidea ukitzeko. Ainhoa de Federico aipatzauna palmeo edo esaten jona da, non gure eskua jarko jugun begien gainin, egon gaitezke mailean gainin jarrita ukonduk eta lasai arraio, kontu neuki erabiltzen dugun informazio asko, bideoik adibidez, azaltzen arpeia eta aldatzen beti tipo beha eta izan pasten den, ez du zertikan behira egon behar, ondezen ariketa konkretua, normalki audioak ere izan jazke, begiak itxi, eta aprobetxatu, hemendik aurre, hemen ikusten juzun bideoik ikusten nahi baldin maza, begiak itxi, apa urko, seiola, eskerrik asko eta seiola. Begiak itxi eta venga, egon hor, eta entzun esaten duna bideon. Eta beste proposamen bada, eguzkiai behire egotia, behak alde batetik jau suposatuko dute euzkia hor dola, zuki ongi ikusteko, euzkia zuza, euzki baza, eta zuri behira, begiak itxiakin,
eta begiak muituta barrutikan, hori da beha proposatzen duna, edo beste aukera da, hola, bihatzakola muituta. Zer da gertatzen dena? Ba, estroboskopio nantzeko gauza gertatzen da. Hor bada argile itzala joko hortan, zure garunan frekuentzia aldatu da alfa edo handik sakonagora, eta begi jantzatik harrizko onura suposatzen dunek eguzkia gazula. Beste aukera bada, sangeizine osaten den hori, ez? Baino, sol edo eguzki bainuak, izango litzake goizeko lehenengo orduan edo gaueko lehenengo orduan, aiurbedan arabera goizeko aurreneko 2 ordotan edo gaueko azken 2 hoitan, zuk ikusi nolain, baina ez hasi eguerdian, mesedez. Probatu goizeko lehenengo orduan. Erekitz, euzkia atetzen denin, horre gainak goiz jeiki araziko zatu, aukera bada, Da, beira hasi, ez hasi hola erabat begiak erekita, beira hasi poliki, ze batez goizeko traba ikego, kriston indarra egitzen du. Segun nola hasten zen, eta hemen proposamena da 45 minututa iristia minon nola. Aurreneko honin, 10 segundo. Kontatu, talbazu temporitza horrekin, 10, 9, 8, edo 7, takitxo. Gehiago aguantatu zen ez dake? Bai, kontu ez da zuk zen neurri arte aguantatu zen ezaken, kontua zure begiak eta garunako itxun berdutela. Horra izan, D vitamina sintetizatzen, ikaragarrizko onura sortuko izu, eta 3. begia esnatzen edo esnatua mantentzen, denak dakago esnatua, minio, pixkat indartzen nolabait. Onura ikaragarritia ditu. Eta Euskal Herrian inditeke, bai, nik izan dut, 10 segundo, eontzen urte bat, dela zenbat, 5-6 urte hola, ikaragarrizko egualdia egin zituen. Kotxikin ibiltzen izan batea eta beste euzkian bia, hori kontu nuke, beti ez do, zuzabelekuan ez da ematen. Mino, bai, lortu nun, 10 segundoro, 45 minutu euzkiai begira egotia. Batzutan goiz ez iten beste batzutan arratsaldez alduna. Eta 45 minutu lortu ondoren, beraka berriro 10 segundu. Betzi hilabete berri zan itun, 45 minutura lortzeko. Denboa da, ikara harripozik gano egin izanaz. Berriro egin gut, agian, takit. Ikusiko. Euzkian, erabili euzkia, edo euzkia baliatu zure begian onura edo lortzeko. Bian utziko jut, lotura esan bezala. Animo.